hemen txari naiz. Atea prestatzen. Zutoina bat jarriko hemen, bale? Oso ondo. Bestia hemen, bale? Hemen, pixkatoneago beti bezala, txak, bale? Eta guain, zure txanda da. Ni portero. A ber, segertatzean hemen. Arra parado ya. Penalti jatea ya taurrea. Bueno, lagun, ire txanda guain. Gorka, prest? Bai. Marran egon biardek, Marran, Gu ondarretan nola ite du. Montoia egin, pixkat. Earrakak bain. Eskuadratik botako jate, Vale. Hango eskuadratik, Ba, Ez dakitin paradina, o... Hau da guztia, Joseba? Ila ni erorin auketa. Katxila, amar. Zena, egi atezain profesionala, hemen gozogile bat, nahiko egin diat, nahiko egin diat. Ondo. Bueno, hemen gurekin Gorka Giralt, atezaina, guain atezainen entrenatzailea, eta zukalde zemuz moldatzea iz. Bueno, gutxi gora bera. Gutxi gora bera. Ba gaur gozogile batekin, gozogintza ingo deu, taldi berian, bere ibilbidea ezautu, eta ondo pasa. Bazen zukaldea. Bazen ba. Bueno, lagunak eta Gorka, garatuko izuet pausuz pausu, nundin noi biliko gean, txokolatezko krema kopa egiteko garaian, eta txufa hauekin hortxata egiteko garaian. Hau ingo deuna da, behitu, lehendabiz ingo deu, natillas batuk izango bazian bezala. Hemen da gau, esne gaina, esnia, azukrekin berotzen jarriko deu, eta behin, irekin dunean, ja azukria ondo diluita egongoa, eta ingo deuna da, gorringo zuringotatikan banatu. Ingo deuna da, gorringok bertara bota, natila antzeko batzuk ingo ditugu, zutatik ateako deu, temperatura 80 gradura itxi baino lehenuo, zergatikan bestela moztu itealako. Eta, behin ordakaunian ja, gorringok, esnek eta azukrek, ingo dituguna da, txokolate esneduna, txokolate beltza bertara bota, eta ingo deuna da, txokolate krema prestatu. Hoi bai, hoi gero ingo deuna da, hotzian jarri. Behin, ostu danian, ingo deuna da, atea, pixkat arrotu, hola, aize pixkaten mango jo, mus, testura hori emateko, eta ingo deuna da, kopatxo batean sartu, gero hemen esne gaina ez deu jarri. Esne gaina ozgailuan dakau, esne gaina arrotuko deu, eta ingo deu txokolate jarri kopan, esne gaina jarri, eta gero kafia pixka gainetika, bale? Kafe solublia, bale. Eta gero ingo deu, esan deun bezala, lagungarri edari berezi hau, gaztetan danok ezautu deuna ondartza bazterretan, eta gaur egun ez da nahin beste ikusten. Ingo deuna da, hemen, txufa hauek hidratatzen utzi, 24 ordu egon behar dute uretan, behin hidratatuta gero, ingo deuna da, birringailu batian sartu, birringailu hortan sartuko deu azukrekin, kanelakin, limoian birrindura eta azukuakin, eta ur pixka gehiago berbau, botako jo, birrinduko deu dena ondo, iragatzi, eta edalontzi baten jarriko deu, edateko prest. Eta hau esan da, lanian jarri bergea, bale? Bueno, nik azteko eta behin, ingoetena da esnek eta zutan jarri, eta zu lagundu zu sekula banatu aldezu gorringo zuringotetik. Ez, mekatxila mar, atezaina izan da, arrautak harrapatzen beti. Bueno, erakutziko izut, eta ikusiko zu zer errezingo zun. Bueno, hemen behitu, modu desberdina daude. Batzuk iten duena da, kaskatu, eta erdialde batea bota, tardila bestea. Eta hola zuringo atatzen jutezea, behitu, horrela xe ingozu. Gio badao beste modu bat denak arra bota eta gio gorringoak harrapatzen jun. Baina, bueno, hau da, behitu, iriki behar dezu tente arrautza. Tente iriki arrautza eta zuringoa juten hastea. Eta bestea pasatzezu. Hemene, gorringoa gehatuko zaigu, pixka bibratzezu, zuringoa bera jutea, eta honea. Hola, bio hiru aldizitezunean, gorringoa listo dakau, bertan pasatzeko. Vale? Ez da gau presikan, Arrotza gehiago ditu? Badakau gehiago. Baina ez, erabiliko du, ateatzean erabiliko jau, Gorka. Bueno, Gorka, zu guain, atezain entrenatzaile zabiltza, oso gaztezea atezain
izatia guzteko, ezta? Bai. Ze gertatuan, basegiator... Lesio larri bat eukigual, ezta? Larri bat eukinen eskuan. Nola gertatuan, ze gertatuan? Zapaldu inziaten. Gainea, Suárezek, Bai. Suárez handia futbolista, ze partidu zan hori? Ba, Copa del Rey. Vale. Izan zen, Wanda Metropolitanoan. Vale. Hor. Atletico Madriden aurka, Urtarrila. ze taldekin zeunden zu? Rayo Majadondarekin. Vale. Kopako partidu bat, ezta? Hirugarren fasea. Eliminatoria hirugarrengoan. Eta ze, nola gertatu zen? Gaina baki partidu hasi eta belaxi gertatu Bai, zala, lehenengo ezta? minutuna izan zen. Eta? Bigarren baloia ikutu nula. Eta gola etzan sartu Ez, behintzat, ezta? hori behintzat ez. Vale, Ez vale, zen hori sartu. asko dek. Hori garrantzitsuena izan zen momentu Garrantzitsuena, bai, hobeto izango gola sartuta eskua, Bai, ondo noski. duki, la letxe. Bai. Ze gertatuan, ze, zapaldu zilan Bai, da... bai, zapaldu inzian eta intxaurrat bezala jotzen duzunen, dana lerre egin zen. Justu hemen, Bai, bigarren artikulazioan. bigarren artikulazioan. Bai, eta lertu egin zen. Lertu Gezurra. izan, katxiz lamar. Eta ordutik aurrea, ze probak, historik, eta ezin berriro bueltatu. Hiru ebakuntza eukin ditu. Hiru ebakuntza, Bai, eta, bueno, minasko pasa nuen. Saiatzen, hori, Baina futbolean bueltatzeko. eskuan da bihotzian, ezta? Bai, noski. Bai. Eta nola izan nuen, a ber, errekuperatu ikusteguan bueltatuko itzala, lortuko guala, eta azkenian hor gehiatu itzan, o nola izan nuen? behatza ikusterakoan banekin larria zela. Bai, no? Bai, eta, bueno, denborak ez ziren bete, medikoak esaten zian, hemendik 2 hilabetero, hobeto ondo zara, baina Ik ikusteguan ez ez. ez. Eta zer dakak zehazki, adibidez, guain nola dakak eskua? Bira, idatzi dezaket, oraindik, baina ezin dut itxi. Osa, bihatza zuzen gehatu zen. Bai, lesioa hemen dago, hemen arpoi bat daukat, Bai, burnila behatza sartuta. zuzen Eukitzeko. eukitzeko bestela Bestela Garzio bezala gatzen horrela zen, egongo ezta? zen. Eta, bueno, gero daukat hemen, tejido porcino biologiko bat, bakizu, dena berritu behar zuten. Vale. Kartilago bezala iteko, mendik ezurra eta ziaten. Eta, bueno, rehabilitazio asko, sufrimendu asko, mina asko, baina... Kauen, lamar, zenba denbora hon nintzen hor buelta eman nahi, daiak kontuatu itzanean izan nuen, ja, mekatxiz lamar, gonean jo iritsi gaituk, eta ja, bertan bera utzi berde profesionalizatia. Nik uste dut ofizialki urte bat iraun nuen. Urte bat. Baina, ja 6 hilabete ja ikuste dezu ez dijo ala aurrera. Ziak aurrea, Ez ebakuntza dijo, asko, atzea pauso asko. Eta ez dira betetzen medikoak esaten dizuna, ez da Bai. betetzen, orduan, bueno, zoaz pixkanaka, Eta noiz eman nion bueltaik ja ere bai burua da esan, venga, zoz berri jaiten hasiko nau, zoz ikasten hasiko nau, zoz beste ibilbide bat iten hasiko naiz. bueno, ez dakizu noiz, ez dakit esan noiz Ja, izan den. Bai, baina- pixkanaka bai, izan nuan, pixkanaka, eta- Bai, pixkanaka, ikusten duzu, egunero, eta, bueno, azkenan burua defentsa moduan aurrera egiten du. Claro. Osa, naturalki. Eta, bueno, eta historia hau txarra pasata geho, hasitzan Bai. ikasketa egiten, eta guain bentsat entrenatzaile profesionala bilakatu ez. Ez da gaina guaintxe sinatu berrirek denboraldi guztia egoteko. Bai, gu urtero sinatzen ditugu, gauzak. Bai, hori gogorra izateke bai, ez da beti urte bukaeran, aber zer datorren, zenekin geldituko naizen, noa jungo naizen. Nola jungo zaren, eta bakarrik askotan, bueno, ni bizi izan naiz leku askotan. Eta bueno, zenekin sinatuek, denboraldi batean zako, o zenbat denboralditako sinatuek? Bai, denboraldi baterako sinatu dut, La Roza zen, Vale. La Rozaseko taldearekin. Madriden zaude orduan, Bai, ez da? Iparraldeko talde bat, Madrid iparraldekoa. Vale. Eta, zenbagarren mailan zaudete hor, zenbagarren mailan dago taldia? 3. mailan. Hirugarren mailan. Hirugarren Vale. mailan. Baina, bueno, ondo dago, ez da, hasi zea, eta ja, zuzenean hirugarren mailan hasi zea Bai. lanian, bai, ez da? Ze Bai. horra askotan, jendea esten da lanian, alebinetan, ogaztekin, umekin, eta ibilbidea luzatu itea, ez da? Bai, urte asko egin ditut aurrera. Vale, ona. Bai, posik. Bueno, eta nola da... Asko aldatuko zan, ez da? Entrenatzea jun, o entrenatzaile izan. Nola dira zure egunak guain entrenatzaile bezala? Bueno, orain ikasi behar dut, entrenatzaile taldeekin, nola gidatu jokalariak, bueno, egia esan futbolaria izatea asko lagundu. Ba, ez da, claro. Nire gauza da. Claro, azkenean zu indezuna da, badakizu ze bihardun Hori da. erakusten aizeanak eta asko zerrexago erakusten diozu, ez da? Bizitzen ari diren gauzak nik bizi izan ditut. Claro. Ganago, orduan, erresago. Eta nola izaten da, adibidez?
Zeratik, entrenatzaile normal batek, bueno, gutxi gora bera badakigu, nola egiten du, teknikak, ez dakit, fizikua, entzako guain badaka beste entrenatzaile batzuk, baina ez dakit pixka taktikak eta historiak, entrenatzaile portero batek ze entrenatzen du zehazki gaztetxo batei. Bueno, gaztetxo... Gaztetxo, igual zure harineko batzuk eta dana, ez da? Claro, ez da berdina 15 urteko gazte bati entrenatzea edo... Claro. 38 urteko bati. Claro. Eta zertan desberdintuko zenun gehiena? Adibidez, gaztetxoei zu gazte izan zinanean, ze irakasten zizuten? Alik eta teknika gehiago, geroz eta gauza gehiago jakin, hobeto, nik zate eta armarioa, beti eukibarrezula euria egiten badu, txaketa. Armarioa beteta. Orduan beti gaude atezainak reakzionatzen baloiari, orduan eukibar ditugu rekursoak. Orduan galdrik eta rekurso gehiago landu. Ados. Eta gero berak aukeratzia, zein da, momentu hortan, ze habilidadeakan, ze rekurso erabiltzeko momentu hortan, ez da? Hori da, ez badaka teknika, ezingo du aukeratu. Hori, orduan, bueno, hortik, pixka gehiago, eta gero ja. Eta ia 30 edo helduei erakusten aizeanean, nola kudeatzen dituzu entrenamentuak? Entrenamenduak? Bai. Bueno, normalian daukagu, 20-30 minutu, taldeakin elkartu baino lehenago, eta, bueno, astean zehar, gauza ezberdinak egiten lantzen ditugu, adibidez, osteguna eta ostiralean golpeoekin, joko aereoarekin, astelenetan adibidez, ez duna jolasten, hor, egurra pixka ematen diogu. Batik deskanso pixkat, masajituak eta bestia egurra, ez da? Katxi, la magaina jolastu eta masajituak, eta bestia ez jolastu eta venga, entrenatzea, ez da? Bai. Claro. Eta ez dakit zehazki zerak uste zuen gehiago, ez dakit, o txute asko iteitu zue, o asko elastizidade asko berdu portero batek, o zein da bihar ditun gaitasunak? Garrantzitsuena da, ez erroriak geroz eta gutxiago. Akatz gutxiago. Gaina portero baten akatzak ederk ikusten dira, ez da? Gogorrak izaten dira. Buru asko landu behar da. Ze teknika aukeratu, momentutan, zenbat arrisku dagoen. Bai, gauza morda. Eta adibidez, entrenatzaile titulua atera zula pentsatzen dut, ez da? Bai. Zer ateratzen da? Titulo desberdina da atezain izateko edo atezain entrenatzaile izateko edo entrenatzaile futbolekoa izateko? Bai, orain bai. Espezifikua da? Bai, UEFAk orain ematen ditu kurtsoak. Eta bai, egin behar ditut 3 kurtso, iristeko goi mailara. Orain goz, lehenengo, 3 egin ditut, baina eske orain gauza da, esaten dizutela... Hori gota organikoa nago. Egin behar dituzula jokalarien kurtsoak aldi berean. Osa, ni izan behar nahiz lehenengo entratzaia, gero atezain entratzaia esateko, orduan... Osa, aurren ikasi behar dezu, esango genuen bezala, generikua eta gero ja espezifikatu porteroen, ez da? Baina berria da, orain UEFAk, Italian eta Frantzian berdina ikasten da, orduan egin dute dena, unifikatu. Hori da. Eta hor ikasketa horiekin, eta segituan hasi zaizu lana, ez egon geldikan ez da momentu bat? Egia esan horrela da futbola. Bai, ez da? Bai, etxean nengoen, hor, eta dei bat jaso nun, istilu bat eukizuten lehenengo taldean, beste atezain entratzaiekin, eta venga, etorri honea gorka. Hori da, etorri honea, eta hurrengo gunean, hasi, gauzak azkarra egiten dira hor. Katxiz, amar. Kampo azkar juteiz futbolean, baina lanian azkar jartzei orduan, ez da? Bai. Ondo. Bueno, eta... hemen ikusezu, indituguna da, irekin, eta zutatik kanpo, ingoetena da, bai, txokolate beltza bota, baitare, botako dugu, esneduna, eta ondo urtuta da honian, ingo deuna da, bol batea jarri, eta ostutzen jarri. Eta esan dezun titulu hori, asko kostatu zaizu bateatzia? Ordu asko ikasi behar izan dezu? Bueno, 2 urte praktikak. 2 urteko praktikak, 2 urteko praktika, proiektu bat, klaseak ere... Eta nun atera dezu hau? Madrideko federazioarekin. Bai. Eta hurrengo atezain kurtsoa egin beharko dut Espainiako federazioarekin. Eta nundan ez dakizu guain? La Rozasen izaten dira, baina oso jende gutxi sartu daiteke. Oso... Eta zein behar da? Puntuak behar dituzu. Puntuak, eta nola lortzen dira puntuak hor? Bueno, jokalari izan bazara, entrenatzen bazaude,
azkenean, Vale, hori ez dakit. Eta ze musabiltza puntuekin. Nik uste ondo nijola, bai. Honek urrengo urteko kontratuak puntuak ematen dizkit. Ona. Eta guain hemen mingain bat hartuko dena ondo miaskatzeko, eta boloean jarriko dugu, esan deuna, hotzian jarri, eta gero pixkat arrotzeko, pixkat, airea txugoteko. Vale, hau listo, hau honea, eta hau martxan dakaunez, hor dazkau txufak ere bai hidratatzen, ingo deuna da erreportai bat ikustea jungo gea. Ados, ondarri biraino jungo gea, eta gaur gaina gozogintzakin gaudenez, bagoaz beste gozotegi batea. Ondare gozotegira, eta ea, ze prestatziguen. Dana hona ite gean, oazen area. Kaixo, Ana naiz, Hondarbilan gaude, eta gaur ondare okindegia aurkeztuko dugu. Ondare historia jaiozan, Javi, dela nagusia, beti egin du lana okindegitan, eta guandelo gehi urte, erabakitzuten bera eta bere familia, beste saltotxo bat egitea, eta esatea, guazen gure negozioa erekitzea, eta bere ilusio eta esfuerzo askorekin, hemen dara magu, 20 urte, da auzo txiki bat, hemengo jende guztiatenak ezagutzen geha, eta azkenin hemengo jendearekin elkartu gera, eta azkenin denen artean, okindegia, eta hemengo auzoko jendea, famili txiki bat bezala, 2 urtukera. Gehien gustatzen zedean nire lanataz, bada bezeroekin egotia, eta sortzen den harreman goizu hori, ez? Erekitzen dugu goiz ez arratsalez. Alde batetikan gozaria. Dazkagu tostadak, hemen bertan indako ogilarekin, edo dazkazore bai gozotegia, ez? Boieria, betiko kurasana, napolitana, bizkotxuak ere bai. Jakin, hemen egiten dela dena, hemen obradorea porpillo dakagu, eta hemen dena egiten da. Eta arratsalian gehien bada, kafetxoa, etortzen den kuadrilla, lagunekin gelditzen zea, familieko meriendak, dazkagu tartak, hemengo tarta goizuena, mozarra da, eta hau da krema inglesa dauka, gero urrazko krujiente bat, eta gero gainetika kakaua. Oso fina, bat ere betegarria, eta egile esan, pena merezi du probatzia. Milojas ere asko ateratzen da, sagartirare bai, pasteltxoak ere bai, ondaretxoak ere, etxeko erregeak direla. Ondareak hasi ziren, ereki dugun ezkioztikan. Dira pasta brizaken egindako lako pasteltxo batzuk, gero gainetikan almendrarekin, eta egile esan, hemen betidanik egin die, eta orain dela 20 urte pasate geho, arrakasta gehien dakaten pasteltxo batzuk. Eta gero egile esan horiek urte guztian daude, osea, egunero iten ditugu. Eta gero urtean zehar, ditugu zenbait egun bereziak direnak. Adibidez, Samarko Seguna. Samarko Seguna da 25, eta hemen, oizura dagona hemen Hondarbilan eta Irunen, 24an bezperan amautxiak bere besotakoei oparitzen die opilatxo bat. Opilatxo bat da almendraz egindako bizkotxo bat, jatzen zaila arrautzak eta txituak, eta urrengo egunean berdenkatu egiten da. Orduan hemen ere egun berezia da, eta oso egun polita da ere bai. Hemen obradorea dakagunez, hemengo ogi guztia hemen egiten da. Hasi ginen hasieran artesano gilarekin eta ogi arruntarekin. Artesanoa berezia da, ogi arrunta, baina fermentazio pixka gehiago dauka. Eta gero hasi ginen berezikilekin. Artua, azitakoa, espelta malta, txia, espelta ere bai, moldatzen garaietara, eta orduan potentzia ogita gehiago egiten. Eta gero ogiakin batera moldeak ditu bai. Hemen dauden ogi guztietatik, horiek ere moldean ere egin ditzakegu. Artozko moldea, azitako moldea, espeltakazko moldea. Espeltako esan behar da, ez daukala garirikan. Orduan ezin duna jan, aukera hori daka ere bai. Egia esan moldeak ere guk erabiltzen ditugu, hemengo tostadak eta egiteko gozaltzeko. Dazkagu gozozalentzat gurina eta mermelada, eta esain gozozalentzat, hemengo gilarekin indako tostadak. Dira olio tomatia, edo olio tomatia eta urdaiazpikoa. Da gehienak ateratzen dena. Aukera gehiago daude, baina bi horiek dira gehien eskatzen dutena. Ezagutu dezute ondaren historioa, gure eskaintza, ondaretxoak, ezaztu Hondarbilan gaudela, nahi bat dizu bisitatxo bat hemen egongo geha zuen zain, eskerrik asko eta gur.
Hau pa Ana, hau pa Ondare, eta hau pa Ondare txoiek ze gauza goxua dian, Ai, ama, tatanetik ite huegona, Gainatan atxen indakua, pasta errazka ere bai, ogillare bai, egia esan, jarraitu goxatzen da komunidade hori mantentzen. Gora zuek eta gora okin guztiak. Bueno, gurian jarraitu behar deu. Hemen txe, behar deuna da. Beitu, hemen ekarriet zuek ikusteko, hau 24 ordu onda, eta gu ez hemen 24 ordu zaieon. Eta hau edazkau hemen gogortxuak, biharko prestengo dialak, baina hau edazkau hemen prest, bai birrintzeko, azukre, limoizuku eta kanelakin. Ingo deuna da, beitu, jungo gea prestatzen hemen ontzitsuan. Ateako ditugu, txufa horiek, ondo iragatzita, horko urak endungo jau, gio ur berria jarriko jau berbau, eta jungo zea bertara botatzen, bale? Eman goizut, adibidez, hemen dakaten, espuma deratxo, bale? Eta hauek horrea bota, eta listo, gero botako deu azukria, limoian zukuare bai ateako deu, eta kanela botako deu, laurden bat ustetet. Bale, hau txikoet, hemen, oso ondo. Bueno, eta aldi berian kontatu bihar diguk, nola izan dan, zure kirol ibilbidia. Kontatu diguzu nola Raio Majada, nola zan? Majada ondan, ez da? Bukatu zan zure ibilbide profesionala, hasi nun hasi zan. Hau dago ja ostuta, eta naiz arrotzen pixka txokolatia. Bota. Bueno, ni atezain bezala lehenengo aldiz izan zen, Mara Berriko eskolako patioan. I Donostia raiz, ez da? Eta Mara Berriko patioan, haun atezain ibiltze izan orduan. Olastokian, Gustatzen zitzaidan jokalari eroia izatia. Osa, ez atezaina, bai, azken momentuan gola kentzea bestia. Claro. Eta hor sentitzen nuen, hortik piztu zitzaidan, interes horri. Vale. Eta hortikan piztu, eta noiz iten dezu lehendabiziko urratza, ja esatezula lehendabiziko fitxa, lehendabiziko, ez dakit nola esatea, federaztu, nun federatu zina lehendabiziko aldiz? Bueno, nire lehenengo taldea izan zen, alebina bezala, koskasekin, egiako taldean. Gero erraelakin, 2012an lehenengo kontratua sinatu nuen. 2012an zenbat urte zen euskan? 16 urte. 16 urtekin, bale. 16 urtekin. Ona. Eta 16 urtekin lehendabiziko kontratua sinatu, kadete zinan horrezta? Juvenil. Juvenila ja sartzen. Bai, juvenil sartzen. Eta juvenileko hortan, ze nola juntzan denboraldiak, ze muskuntzian zure kirol ibilbidea, ze muskuntzian? Bueno, ni guztira 10 urte egon naiz errealian. Errealian 10 urte, Eta orduan beste lekutan, zedituta egon zea, beti realeko... Ez, gero amaitu inun, kontratu ez zidaten berritu, eta mugitzen joan nintzen. Eta noan jo juntzinan, ze ibilbide eukiezu, zeatiko badakit, desente moitu jozeala, ez da? Bueno, egon naiz Oviedon, egon naiz Castilla-La Manchan, egon naiz Burgosen, Portugaleten ere ibili nintzen. Santurtzin bizi izan nintzen. Eta zemuz moitu zean historietan, nun kokatu izan zea hobeto? Gauza da futbol taldean ondo ibiltzea, baina gero hiriburura den moldatu inbertzea, esan dezu bezala leheno lagun berrik, leku berrik. Beldurra zentitzezu, hasieran. Nola, ze lekutan, esatezu, gustorago, bueno, denetan, azkenean... Bakoitzak bere gauza honak eta ezain honak eukitu. Azkenean, egunero zoaz taldera, jendea zautzezu, beste jokalariak, kideak, orduan, bueno, beraiekin ondo eramaten da. Parranda gehienan nundin dituk? Hemen, Donostin. Hemen, Donostin. Urrutira ez da jun berrotako, ez da? Ondo. Pena da, baina bai. Eta, bueno, kontatu egin dituzun lorpenak talde horiekin, porque badaki batzukin, ja igoera indituzuela, eta urte oparuak euki dituzula, ez da? Bueno, euki ditut bi ascenso. Bi ascenso dituz. Bai, Real Oviedo Vetustarekin, bigarren B mailara, eta Burgosekin ere, hirugarren mailatik, bigarren B mailara. Ego ginen. Eta igoera horiek ez donak izan behar dira, ez da? Ez don subidoiak, ez da? Bueno, a ver, azkenean, bai, oso polita, momentu derrek. Momentu derrek. Bai. Eta gero, hori da, igotzezea, eta gero igual ez dezu jarraitzen taldiakin, o igual bai, o igual ez dakize, hori ere politak eta gero gogorrak aldi berian, ez da? Gauza asko pasa daitezke. Bai, norbaitek esaten baizu urren urten gurekin egongo zarela, egin behar dena da sinatu.
Garrantzitsuena, ez da? Hori da, garrantzitsuena sinatzea da. Bestela, Sinatu arte, gero beste mutiko dator begi urdinekin eta aio pela jo. hori da. Eta orduan garrantzitsua, oide, sinatia eta sinatu arte ez zaudete lasai orduan, ez da? Justo. Nahizu moztia... Bai, noski, guain ingozuna da, behitu, hau kenduko izu diamendikan, hau hementxe jarriko dugu, molestatzen dago erdin, eta hau ingozuna da. Birrindura pixka botako jozu, asalana, bertara, Birrinduraren azala, bizi. asala birrinduta hola, riki, raskauta Vale. pixka, bale? Garrantzitsua dana da, unbertzea, iten eta giratzen. Vale, Zeratikan txuri jazteu nahi, bale? Eta orduan giratzen jutezea eta bakarrik asala harrapatuko dugu, bale? vale. Venga, zure kontu. Vale. Bai, eta orduan esaten dezuna, ez da? Sinatu arte ez zaude lasai. Hori da, justo. Eta sinatzen zunean bai, numeruai beira, hor aber zemu sinatzen dezuen, ez da? Bueno, bai, ondo irakurri behar da. Ondo irakurri behar da, klausulak ere, estela... Eta hau guztia, zure kabuzin dezu, o manager bat euki dezu, o nola kudeatzen dezu hau dana? Bai, kontatu jarri zitzaidan 16 urtekin manager bat, Bai. hemen Donostiarra, eta berarekin hasi nintzen. Eta bueno, hori oso garrantzitsua da, esango nuke. Bai, ez da? Managerrarena... Bai, ez da, zeatik bestela marea oite izu, ez da? Eta oso gaztezea, eta ez dakizu zer eskatu, noaino eskatu, zer bihar dezun, ez da? Ze jende ezagutzen du manager horrek, ze taldeekin dauka erlazio ona. Ja. Zen azkenean, Eta horrek moitze izu azkenian, ez da? ez dakit nola esan, lagunismo asko... Bai, esatezuna, askotan igual jokalari ona baino, manager ona bali magazu, igual leku hobeo batea jutezea, ez da? Sin duda. Dudi gabe. Bai, dudik gabe. Eta itxura ona baukazu, ere. Bai, Bai, itxura oso garrantzitsua. Bai, taldian itxura, argazketako, zu nola- gero zure planta, bai, Horre dirua, matizu. Jaun, jamar, katxiz la, mar. Ez da Eta oso gaur ez da egun politena, guaindik eta gehiago, ez da? Zeatik sare sozialak eta bestiak eta azkenian Promozional. promozionaki. Bai. Katxiz la, mar. Horrela da. Bueno, hemen, vale, hor oso ondo Zenbat zoaz. dizu, ba? Bai, hola, pixka birrindura, nahikoa, guain ingozuna da, erdibitu. Nahiko horrela? Bai. Vale. Zuko ateako jozu, eta zukoare bai botako dugu, bale? Ja. Venga, oso ondo. Ze limoi usai goxua da guantxe hemen, Kistona da, limoia botatzeun usaila, asko gustatzen dut, birrinduna. Eta hau, justen dut, hola, erdiki nahikoa da kaula. Vale, oso ondo. Eta kanelare bai, esan deula orden bat hola botako deula, hau botako jot. Oso ondo. Bueno, ibilbideataz, ze esango zenun zerbait hola, esan dezuna, hau aldatuko nun, o hau hanka sartu nun hemen, da ez dakit, igual hobeto jungo ziteiten beste era batea, o ez dakit, guain ikusten nahi dian zure situazio berdinan dagoen jendiantzako hola, holkuen bat. Bueno, a ver, futbolarekiko, azkenean, aukera txarrak hartu nituen, urte batzutan. Bai, Bai, baina... Bueno, horrela Baina da, bestela horrela da ondo, no? bizitza, nik Bai. beti esan dut. Indageo kontuatzea bizita hontan, ez da? Abiadura euki dezakezu, indarra euki dezakezu, baina gauza bat, burua garrantzitsuagoa da. Bai, Orduan, burua ondo mantendu. balorea eman behar zaio Balorea. buruari. Bai, ez da? Noiz, nola, erlazioak, taldekin... Hoize garrantzitsua da, azkenien zenbat aldiz gertatzea, ez da? Talde berdina, misterra saldatu, energia berria sartu, eta emateu beste talde bat. Bai, adaptago inbertsa. Eta igual talde bat dator Championsetik zoze irabaztetik eta intxauta daude. O igual burumakur zaude eta eozein talde garrapatzitzu eta arraka, ez da? Bai. Esan dezuna, burua azkenian habilidadia baino gehiago iteu, ez da? Bai, nik esango nuke baietz. Eta hor lan asko zer dago, adibidez? Entrenatzaileen aldetikan lan asko dago? O nola motibatu berdia gaztiako futbolariak hor topera egoteko? Bueno, a ver, lana bai, lan asko daukagu. Nire kasuan, entrenatzaia desberdinak dira, nik egin baritudan gauzak. Baina nola iritsi, bakoitza modu bat beharko du. Ja, dana izintzaio berdin tratatu, ez da? Ez, eta, bueno, bai, kontu zeuki behar du entrenatzaia gehienez. Ze motatako erlazioa jokalariekin, esaten badizut, urrengo azten zu jolastuko zu, eta gero ez dezu jolasten, eta urrengo jokalari galtzen dezu. Ja. Eta hasi daiteke hor aldagelan zerbait, orduan, bueno, mantendu behar da beti... Bai, hori da, gran hermano une oro, ez da? Hor, danak elkarrekin, dana juntu, autobustian, bazkaltzea, bestea, eta entratzaile bakoitza bere... Eta batzutan desbiatzez aizu, eta ez dakizu nundikan heldu, eta... Bueno, nik hitz egin dezake, tesainekin nola eramaten ditudan, ez? Azkenan hori nire esperientziekin, eta nire konfiantza, zu zergatik egiten duzun hau, esaida zu zergatik egiten duzun, ez? Azaldu, bideokin,
egiten ditugu. Egiten duzue bideo... Bai, ni... Asko grabatzen duzu, ze partiduan bertan, entrenamentuan, nun grabatzen dituzue? Entrenamentu batzuk eta partiduak beti grabatzen dira. Eta niri gustatzen zait, ni dakidanarekiko egitea informe txiki bat, eta berarekin gauza honak eta gauza txarrak. Hor adibidez asko ikusten da, guain honi pixka bota jo, gero gehiago berbau botako jo, guain tapatu ingoitugu, eta gero gehiago berbau botako jo. Asko ikusten da adibidez, ni zautzan bizi naizela kosta ondoen, surflari askore bai, leheno gaztek sartze zian, sartze ginen, eta entrenatzea, eta ibili. Eta guain beti daude kamerekin, eta beti, bai, zeatik gero juten dia, ni ez dakit, entrenatzen lekura, pantailetan, da ja ikusten due, zerrin duen, nola induen, nola sartu eskua, nola torri, nola area jun, da azkenean bazuk antzeko zerbait ibiliko zatez. Ba, azkenean behar ditugu slow motion, behar dugu oso hankak nola gorputza nura begiratzen. Claro, segun nundi datorren kontraioa, segun nola posizionatu eta nola jarri. Eta momentu batzutan, joan behar zara, zuzentzen, zure posizioa, eta horretarako bai bideoa behar dira. Zeren momentuan ez zara konturatzen. Claro. Zara konturatzen. Momentuan zaudenea. Claro. Eta askotan, igual beste jokalabriatan didator, orduan pixka gorputza bestera batea jarri berkoa, edo, ez da? Hori da. Bueno, hain nahi zikazten pixkanak, Geo beste tiro batako jak, Ongi etorri zara, Bai, ez da? Hain nau. Bueno, Gorka, eta kafia gustatzen altzaik? Asko. Asko? Ba, ikusiko zuen, Gasteizea jungo beha, leku ehar batea, Trike Coffee Roasterrea, ez dakit ondo esan dute, baina uste moldatu naizela, eta ingo deuna da, hau birrintzen jarri, eta bitartean, area jun. Beitu, hau bakarkin behar deuna da, bertan bota, itxi, triki, oso ondo, eta guain, emate ondo itxi, huelta baino lehenu, izten deu, huelta ematen deu, eta izkan bila honekin gelditze gehagu, eta guazen Gasteizea. Kaixo Joseba, ongi etorri gu Gasteizen gauz, hemen Trike Coffee Roastersen, eta azkenekoz ikusi ginun kata tailerra, eta gaurkoan ikusiko dugu kafearen bidaia. Nundik nora datorren kafea eta nola guk tostatzen dugun. Kafea berez jatorriz Afrikati dator, kafa zonaldekoa da, baina topatu aldugu tropiko baikantzer eta Capricornio franja hortan kafeak kultibatzen dela ikusten dugu. Kafea fruitu batetik dator, ez? Hemen daukagu mostratxo bat, kafea geriza bat da. Geriza baten barruan beste ataltxo bat daukagu dala pergaminoa, hemen daukagun bezala. Eta honet tapatzen du kafe berdea guri ekartzen diguten bezala gure bestearen tokira. Gu hemen Trike Coffee Roastersen ja kafea ekartzen dugunean beti analizatu behar dugu bere kalitatea, ikusteko ea gure portfolioaren barruan sartu aldugun eta interesgarria den gure kontsumitzaile sutsu honei esperientzia berria beti ekartzeko tazetara. Hemen daukat mostratxo bat, honek defektua dira, hazi beltzak. Haziak zulotxoekin, hau da bitxitoak, egon direla barruan jaten makiltxoak, edo baita azala, koskola, tazara, zapore ez oso atseginak pasatuko diotenak, holako zapore bat ezingo litzateke aurkeztu. Mundialki, bi espezie dira gehien produzitzen direnak. Hemen daukagu arabika eta hemen daukagu robusta. Arabika, lehen dabiziko produkzioa Brasiletik dator, robusta, 40%ko produkzioa Vietnametik dator, 900 metrotatik bera kultibatzen da, arabika berriz 1000 metrotatik gora. Eta horrek ere zaporean asko eragingo du. Arabika batek gero eta altuago kultibatzen baldin bada, bai garratz puntu hori eta bai zaporen komplejitate handiagoa lortuko dugu, bai sentsorialki oso gozoak izango dira. Robusta berriz berago kultibatzen da eta batez ere bere perfil basikoa izango zen lur zaporea, bai egurrezko zaporea egongo litzateke
taza honen barruan, eta batez ere astringentzia hori notatuko genuke bastante intentxo. Produktu hau kontsumitu ahal izateko fermentazio batetik pasatu behar da. Topatu alditugu, bi fermentazio oso importantea direla kafikulturan, hau da, prozesu garbia eta prozesu naturala. Biek zapore diferenteak ekarriko dituzte maira. Hemen daukagun muestra txikitxo batzu, ikusteko kafeak zapore diferenteak dituela, por ejemplo, karamelo zaporeak, bai zitrikoak, naranja, limoian zaporeak aurkitu alditugu, arandanuak edo fruitu gorriak, baita fruitu tropikalak, meloia, sandia, baita piña, mango, dira zapore oso interesgarriak kafetan eta aurkitu aldirenak. Da, goxotasun edo dultze punto hori, garraztasunarekin ekilibrio batean egotea. Eta hori da gu beti topatzen gabiltzana tazetan reflexua egitea, ez? Baina fermentazioaren bidez guk aldiogu eman zapore diferentziagarriak eta sortu zapore diferenteak ere bai. Oraintxe bertan gabitz tostatzen Brasileko kafe bat, tratu zuzenekoa, eta orain gaude fase baten sartzen nun kafe berdetik pasatu da kafe kolore horiskara, eta ikusiko dugu non joango den desarrollatzen tuestea eta baita kolorea eta zaporea. Behin nik badakidanean tueste egokia dela, nik atara egingo dut eta hotzitzen utziko dugu gure bandejan. Momentu hau oso importantia da kafea azkar hotzitzea. Ze bestela mantentzen duen berotasun horrek jarraitzen du kafea egosten, eta horrek ekarri aldu tasatara zapore ez hain gozoak, zereal zaporeak edo ogi zaporeak, eta hori bebai gu katatzaile bezala ikusten dugu defektu badela tuestean. Beno, hemen daukagu tuestearen emaitza, eta horrelako kafeak nahi baldin badituzue probau, konbidatzen zaituztegu Try Coffee Roastesera olako esperientziak eukitzera. Mila esker eta ongi izan. Hau painoa eta hau paiakutzi guzun dana, egia izan ze interesgarria, ez da? Kafian ibilbidea eta egia izan, hori, tostiak, granuak, nola aukeratu dena, zetxukun iten dezuen, eta badakizuen, zuena gainea, bertara jun, gehiago ikastea, alda junda. Bezarka da hondi bat, eta gurean jarraituko dugu. Hemen dakau esnia ekarri deura ozgaiutikan, nikin behar deten gauza bakarra da, arrotu, azukre tanto pare batekin, eta hemen, hau hemen onda, buelta eta buelta hola. Hori bai, irikiet eta bi aldiz botaiot urgeio. Zeratikan, nahiko masakote zeon, eta guain usten dut, nahiko ondo geratu dela. A ber, nik usten dut, nahiko ondo. Ingozuna da iriki eta iragatzi, bale? Iragatzi zer da? Kolar, bale? Bertara botatzen jun, eta honekin zanpatu pixkat, eta iragatzita geratuko da, txukun-txukun edateko. Ingo deuna da iriki, hola, roskakin, ikusiko deu testura, nik usten dut nahiko ona, bai, eman. Piskat, hasieran peu, fuerte egin behar da, puf indu ez da. Bai, behitu, oso ondo da, baina hemen pusketa dazka, eta pusketa horiek komenidak entzia. Ze goxua egin deun, kanelak inda, limoi ikutuak inda, oso ona. Bueno, jun bertara botatzen, iragazten, eta nik esan bezala, ez negaina arrotukoet, eta txokolateko pajarriko deure bai martxan. Vale. Eta hemen esan deun bezala, ez deu azukre gehiagigi botako, pixka bakarrikan, xosito ez ibiltzeko, vale, horrela nahiko, eta zeratik hone baka nahiko azukre, eta gero kafetxua botako jo gainetik. Horrela ondo nabil? Oso ondo, Pizkanaka edo? Dena bota, eta lasai jun pasatzen. Haure garbitzea, eta hori ere bai. Bueno, eta badakit, kontatu itxori txiki batek, farmazia teknikari egin dekela, ez da? Eta hortaz lanien ez eizibili sekula? Ez praktikak indituzu bakarrik. Nahiko, Nahikoa, ez zei gehiagik gustatu? Hori luzia izatea ikasketa hori, ez da? Bueno, bi urte. Bale. Bale, farmazia, teknikaria. Bale, ez da lizentziatura bat. Lizentziatura farmazietikoana oso gogorra izatea, 5 urte, ez da? Osa, zuin dezu formazioa, ez da? Hori da, teknikari bezala. Eta hori ze,
futbolen ibiltze zinean unekin batean dezu, o behin bukatutakoan? Justo, lesionatu nintzen, Bai. eta pentsatu nuen, zerbait lanpostu baterako prest egoteko Vale. zerbait bilatzeko, osea, zerbait segurua bezala, orduan horrekin hasi nintzen, eta orain dela gutxi amaituet. Vale. Eta ez desu nahi horrekin jarraitu lanian. Eskaini dirate. Eskaini dizue. Bai, orduan gaizki ez dut egin. Zu esan dezu urren urte arte, ja bakazula kontratua, ez da? Bai. Geokuak. Hori da. Baina olako gauzak beti patrikan eukitzia ondo tortzen dira, ez da? Hori da. Esan dezu motxila bezala leheno zela irateatzeko, Armarioa. baina bizitzako ere bai armailua beteta behar da, ez da? Hori da, justo. Ni hori, aitak esplikatzen zin beti. Gaina, armailua ondo betezak, zeatikan hori gordetzeko ez dezu garaje bat erosi behar, hori gainean eramatezu. Azke askotan erostezu patinetia bizit eta motorra bez, eta dana garajean. Bai. Eta gauza horiek motxilan sartituzu zurekin, eta betirako eramaten dira, ez Eta da? ezakizu, izan leike zure bizitzako lana. Dudi gabe, Ezakizu? dudi gabe. Bizitzan hori eramango zaitu. Bueno, hemen hain naiz hau arrotzen, arrotzen deun, zeatikan hotzatea deu, baino, hau berotzean ian gero kosta itezaio arrotzia, zer lortzen deten itia hemen. Ba, emate gai dela, gorputz pixkat hartzen, venga. Horire, itxura erra. Bai. Beitu, izaizu pixkat ikutzen, ez da? Zer da ikutzen? Bai, ura ikutzen azpin. Orduan, vale. ingosuna da, beitu, hemen bukatuko zuitia, Bo, bestela. pasatu honea, bale? Hemen horrela? Oidek, eta hor, bildurrek gabe, hola, aldezuz Vale. ondo zanpatu, beran. Vale. Oso ondo. Bueno, eta guain Madrid aldian zaude, ez da? Gustatuko zitaizun honea etxealdea etorri eta hemengo talden batian aritzia? Bueno. Hori da helburua edo hain gustua zaude? Oraingoz ikasketak amaitu behar ditut. Bai. Madriden ondo kokatuta nago. Ondo torte zaizuan egotea hor, Bai, ez da? orduan, bueno, nik uste 2-3 urte gehiago Vale. amaitzeko dana, Vale. eta hortik aurrera, nik uste, baina, bueno, izan leike Gerokua. talde batek deitzea, eta ez dakit, edozein lekutara. Edo egotea. zein legutan, claro. Igual Bai. Italia zoaz, o igual Arabia Saudi, igual modan dago, Bueno, ez nu nahi nurruti pentsatzen, baina. Zenek daki. Hori da, zein Zein daki. Ona. Bai. Nan zenekin bizizea, guain familian bizizea, edo bakarrik. Nire emazteakin. Emazteakin. Bai. Vale. Bueno, hau lau utziko du, semi montatu da dakau. Vale. Itxura erra hartu du. Oso ondo, hemen natal pixka bota eta alde guztitatikan, pasako eta hau. Eta banijua kopa montatzea. Vale, hau ere listo. Nezu Hola, pasatzen listo. Bai, hori pasatu Hemen dira, horrea. Pasaden ja. Bueno, gorputz pixkat hartuko dugu horrekin. Vale. Vale, utzi horrela, eta hori hola garbi utziko dugu. Vale. Guan emango zu gaina beste bat garbila, Venga. eta ingosuna da edalontzia bete. Vale, hau listo, hau ere listo. Hortxatakin jartzeko, Vale. zure kontu, eta beste bi, txokolatekin, esnegainakin, eta kafe solublia jartzeko. Vale, hau listo dakau, honexekin jarri. Vale, A ber, betetzen, normal, Bai, oide, normal. Aldan neurrin. Eh? Bueno, eta bestela, emaztia nungua da? Uruguaiarra. Uruguaiarra, vale. Eta gustatzen zaio honea iparraldea tortzia. Bai. Bai, Gustoko du. Beha gustatuko zitzaion honea tortzia hori ere garrantzitsua da, igual zuna entzun baino. Bueno, hemen urte batzutara. Hemendik urte batzutara. Vale. Horrengoz pozi dago hor lanian, Ondo zaudete. larrota zen iten du lan. Ba, ondo daun bitartian, gauzak hor heldu behar dira. Askotan ondo daude, moitu nahi gea, eta okerre egiten dugu. Bueno, gehiagi eskatzen dugu batzutan. Hori da. Ondartza dana nahi dugu, mendia, Eta ze gustan zaizu zuri bestela esan dezula ondartza, mendia, taki zure egun libretan. Zeiten zenzu, mendialdea jun. Bueno, Madriden ondartza gutxi ongo, baina bueno. Ez dakit. Bueno, orain egun libretan normalean lana daukat. Vale. Analizia egiten dut, libratzen dugun egunetan, zen normalean aste guztia daukagu beteta. Bai, Bai, ditzakegu arratsaldeak igual, horrela, baina egun guztia hola jai ez. Egun guztia jai ez. Bai. Astian egun bat ere ez dakazu jai? Oso ikan? Asteartea. Asteartea. Eta lanean nago, orduan, lana egin berdet. Beti liauta. Baina, bueno, ondo. Arratsaldek ere gauzak egin daitezke. Pasioak, gelatu jan. Ona. Bueno, hemen hartu desardezka, baina uste goiarekin hobeto moldatuko naizela. Errako pain diuna, txokolatetaka eta esnegainakin. Guain, kafe pixka botako jo horrela, Vale, honei ere bai. Bilak prestazkau. Ezin hobe. Hau listo, hau ere listo. Bi kopatxoak hemen. Bi hortxatak hemen.
Hau hemendikan zuzenian jarri dugu. Komeniko zan pixkat ozgailuan sartu eta gero otzotza eharra sartzea. Eta bueno, bukatzeko historia, menta pixka jarriko jau. Eta badakau, gaurko errezeta inda. Eta Gorka, mila esker, tortxeatik. Aprobetxatu egoneko bidaia gukin eoteko. Hore handi bat. Berdin. Jarraitu goxatzen, goxatu arazten. Eta hemen jarraitu dugu, koxinatzen. Osondo, Josara, mila esker. Zuri, hore bat. Agur lagunak, biarrarte.